Grabatzen ari garen unean, gaueko 11:00 2 minutu igaro diren honetan, Bayern Munichek eta Paris Saint-Germainek Allianz Arena futbol zelaian jokatu duten Txapeldunen Ligako, Fase Ligako, bosgarren jardunaldiko norgehiagokaren analisia egingo dugu. Garaipena Bayern Munichentzat izan da, bat eta hutseko emaitzarekin, eta honen bestez, Luis Enriqueren Paris Saint-Germain kinka larrian geratu da Txapeldunen Ligan, oraindik ere pare bat norgehiagoka irabazi beharrekoa geratzen zaizkio eta bi horiek derrigorrean irabazi behar ditu. Gainontzean Manchester City guztidunak bisitatuko du Printzipeen parkean eta norgehiagoka hori ez da bat ere xamurra izango Paris Saint-Germainentzat. 11:00 sartu aurretik gogora ezagun Bayerrek batetik aurreko jardunaldian 3-0 irabazi ziola Augsburgori. Paris Saint-Germainek berriz 3-0 irabazi zion Toulouse, beraz biak euren ligetan dinamika positiboarekin iritsiak izan dira norgehiagoka honetara. Kasu honetan, Vincent Kompanyk 11 jokalari hauen aldeko apustua egin du, 4-2 bateko sistema ezarriz. Manuel Neuer izan da ATP-an kapitaina, lauko lerroan Laimer eskuinegaletik, Alfonso Davies ezkerregaletik eta Upamecano eta Jae Kim atzealdearen erdialdean. Euskarri bikoitza osatu dute Kimichek eta Goretzkak. Gero goian erdipuntan Jamal Musiala izan da, ezkerraldetik Kingsley Coman, eskuinaldetik Leroy Sané eta goian golaren arduradun Harry Kane izan da. Paris Saint-Germain berriz 4-4-2 sistemarekin atera da, esan zelebrea izan da sistema hau. Kasu honetan ez baitu bederatzi faltsurik sartu. Safonov, errusiarra izan da ATP-an, Safonoven inguruan hitz egingo dugu norgehiagokan zehar. Gaur Luis Enriquek bere aldeko apustua egin baitu. Eskuinaldetik izan da Raf Hakimi lauko lerroan, ezkerraldetik Nuno Mendes, William Pacho eta Marquinhos kapitaina atzealdearen erdialdean. Zelai erdian izan dira Joao Neves, Vitinha eta Fabian, eta goian ezkerraldetik Barkola, eskuinaldetik Zegemeri eta bederatzi faltsu moduan Ousmane Dembele. Aritu da epailea Islam Kovac errumaniarra izan da, egia esan polemika dezente ere piztu du, bere erabaki oso zehatz batek, gero aipatuko dugu noski, baina partidaren hasiera-hasieratikan ikusi da bi entrenatzaileek ez ziotela arnasa utzi nahi besteri inondik inora ere. Hau da, bai Paris Saint-Germainek eta bai Bayern Munichek baloia hartzen zutenean, presioa oso altua zen, oso itogarria une oro, batez ere aurrelariek egin dute. Paris Saint-Germainen kasuan esango nuke Dembele eta Barkola izan direla horren arduradun nagusiak edo, eta beste aldetik berriz Bayern Munichen aldetik hor ikusi dugu Kingsley Coman batez ere sekulako presioa eginaz goikaldean, baina biek ez diote euren joko estiloari uko egin, ez da gutxiagorik ere. Biek ala biek atzetik atera nahi izan dute baloia, horretarako kalitatea duten jokalariak ere badituzte, eta esango nuke lehenengo zatian Paris Saint-Germain izan dela hori hoberen egin duena. Egia da, Bayern Munich hobeto sartu dela norgehiagokan, batez ere euren egaletako jokalariak desberdintasun gehiago markatzen ari ziren, bai Kingsley Coman eta baita Leroy Sané ere. Gustatu zait Saneren norgehiagoka, gaurkoan normalean Bayerren titular aritzen den Oliseren ordez sartu du Kompanyk, eta egia esan konfiantza hori benetan bikainen baliatu du sasoi batean Manchester City ibilitako alemaniarrak. Bestalde, aipatu nahiko nuke baita ere gaurkoan Vitinharen figura. Vitinhak eta Joao Nevesek sekulako maila erakutsi dute zelai erdi horretan, baita Fabianek ere, eta esango nuke zelai erdian Paris Saint-Germain nagusiago izan dela, ez? Bayerrek egaletatik askoz ere gehiago jokatu du, batez ere egaleko jokalari horiek bilatzera joan dira, baina Paris Saint-Germainek ikusten zen, erdian dauzkala arkitektuak, kasu honetan Vitinha eta Joao Neves eta Fabianekin,
hiru horiek ematen diote oreka Paris Saint-Germaini, baina gaurkoan nabarmen xamar faltan bota du nik uste Luis Enriqueren taldeak hor bederatzi finko bat, ez? Barkolak gainera ez du beste norgehiagoka batzuetan markatzen duen desberdintasun hori markatu, normalean baloia edozein lekutan hartzen badu ere, areara hurbiltzeko eta aurkariak kanporatzeko gaitasun handia duen jokalaria da Barkola, gaztea izanagatik, baina gaurkoan ez ditu baloi asko jaso, ez ditu aukera asko eduki, eta hori Paris Saint-Germainek asko bota du faltan. Ousmane Dembele ere antzeko zerredo zertan aritu da. Nik uste partida hasieran oso kontzentratuta hasi dela, batez ere presioan eta inoiz ez bezala ikusi dugula esango nuke, oso erne intentsitate handiarekin, baloiaren bila azkenera arte joanaz, baina minutuak aurrera joan diren enean ere partidatik irteten hasi da, pare bat aukera izan ditu, etzaizkio atera, ez da bilfin, frantziarra, ikusi dugu, eta azken urteetako kontua ere bada, gol falta ikeragarria duela, sekulako izkin egiteko kalitatea badauka, horretan jokalari honenetakoa da, abiaduran irabazteko ere gaitasun handia, baina gero behin atezainaren aurrean atera jaurti behar denean eta egia esan ez dabil zehatz, eta horrek Paris Saint-Germain asko kondenatu du. Aurretikan izan dira aukera batzuk, esate baterako Jamal Musialak zutoinera jaurti duen baloi bat, baina esango nuke gaurkoan Paris Saint-Germainen protagonista nagusia atezaina izan dela Safonov errusiarra. Normalean Gianluigi Donnarumak jokatzen du Paris Saint-Germainen, baina gaurkoan Luis Enriquek aldatu egin nahi izan du eta Safonovek jokatu du bere ordez, egia esan nik uste ia mundu guztia harritu duen aldaketa izan dela hori, baina une batean pentsatzen zen ez zitzaiola gaizki irten, baloiak ongi hartzen ari zen, Bayer geroz eta arrisku gehiago sortzen ari zen, Harry Kanek ere sekulako lana egin du beste behin ere, gaurkoan ez du arean aukera handirik izan, ez du Safonofen atera jaurtitzeko aukerarik izan, baina areaz kanpo bizkarrez eta egin duen lana ikeragarria izan da, gero hor deskargatzen eta galetako jokalariak erasora zetozenean eta deskargatzen oso finaritu da, eta Jamal Musialak eta berak erdikalde horretan sekulako mina egin dute, bate aurrelari zela eta bestea erdipuntan jokatzen ari zela, eta 38. minutuan barkatu iritsi zaio saria Bayerri, kasu honetan korner baten ostean, esan dugu Safonofen apustua hasiera batean ongi irten zaiola Luis Enriqueri, baina Min Jae-kimek Hego Korearrak gola egin du buruz aldaratze kaskar baten ostean, Paris Saint-Germaineko atzelariak ere oso despistatuta ibili dira, eta Kimek bera bakarrik errematea egin eta Bayern Munich aurretik jartzea lortu du. Atxeden aldira horrela iritsi dira, gerora Bayer esango nuke Bayerrek hobekiago amaitu duela lehenengo zatia, eta bigarren zatian ez da aldaketarik izan, lehenik eta behin, eta antzeko moduan hasi da, ez? Bitaldeak presioa egin nahian, bitaldeak deseroso jokarazi nahian besteei, egin batean lortu dute, esango nuke bigarren zatian Bayer hobeto sartu dela, eta 56. minutuan komatxo artean esango dugu norgehiagoka amaitu dela. Izan ere, epaileak Ousmane Dembele kanporatzea erabaki du. Nire aburuz hori ez da bigarren txartel horia ateratzeko motiboa, ez da gutxiagorik ere. Lehena bai, protesta egin dio eta epaileak horrelaxe interpretatu du, baina bigarren hori iruditzen zait distantzia handia zegoela Bayerreko jokalaria kontraerasoan irten denean eta Dembelek falta egin dion lekuan, hau da, Dembelek erasoan egindako falta baten ondorioz Dembele kanporatu egin dute. Eta hori epailearen hankasartzea handi xamarra iruditu zait.
Zergatik Barrak ez dio zuzendu, ez delako gorria zuzenean izan, bigarren txartel hori atera dio, eta kanpora joan da horren ondorioz. Baina, hor epaileak hankasartze handi xamarra egin duela, iruditzen zait, Paris Saint-Germaini sekulako zigorra, erabat kondenatu egin du norgehiagokan zehar, baina horrelaxe jokatu behar izan du, eta behar bada ordura arte nahiko eraginkorra izaten ari zen presio hori, eta Bayer apur bat deseroso jokatu arazi, eta Kimmich eta Goreskari zelaierdian ez baloia eroso hartzen uste hori, presio hori pikutara joan da, eta baita Luis Enriqueren planteamendua ere horren ondorioz. 75. minutuan iritsi da lehen aldaketa, Zegemeri kendu du eta Kangin sartu, Zegemeriren norgehiagoka gaurkoan behar bada beste batzu eta baino diskretuagoa izan da, ez du bere postua zenean jokatu, zelaierdian ez du sortzeko aukerarik izan, ez du baloia ukitzeko, protagonista izateko aukerarik izan, gaurkoan erasokorrago ipini du, eta egia da bigarren zati hasiera horretan apur bat Euskarri moduan edo Bitinarekin eta Joao Nevesekin batera sartu denean, nik uste hor erosoago ikusi dugula, parte hartzaileago, aukera bat izan du garbia, baina ez du asmatu, eta horixe. Eta Kangin atera denean, ez da testu inguru bat ere erraz batean atera, Paris Saint-Germain 10 zen, erabat erasora joan behar zuen, bera izan da, ohiko moduan geldikako jokaldietan arduraduna, ez du eraginkortasunik izan, horrez gain egaletikan eta lasterka egiteko Bayer jada erabatia dominatzaile zen, eta Paris Saint-Germain oso ongi hartuta zeukan, eta ez da partida erraza izan Kangin nirentzat. 71. minutuan iritsi dira beste 3 aldaketa, kasu honetan Leroy Sané eta Koman kendu ditu Kompanik, Leroy Saneren norgehiagoka aipatu dugu, gaurkoan konfiantza eman dio, eskuinalde horretatik sekulako mina egin du, behar bada apur bat vertikaltasuna falta izan zaio, baina orokorrean Leroy Sanek sekulako partida jokatu du, bai herri asko eman dio, eta horixe eta beste egaleko jokalaria ere aldatu du, kasu honetan Kingsley Coman jada apur bat nekatutak edo ikusiko zituen Paris Saint-Germaineko jokalaria Kompanik eta bi erasoko egaleko jokalariak aldatzea erabaki du, Olise eta Nabri sartu dira, hauek ere atera direnean deabrukerietan hasi dira, sekulako abiadura daukate izkin egiteko gaitasuna ere, baina egia da Bayer oso eroso zegoela eta hauek egin batean zulo gehiago izan dituztela, baina ez dutela partida histerik izan. Eta Paris Saint-Germainek ere aldaketa egin du, kasu honetan Barkolak kendu du Gonzalo Ramos ateratzeko argi eta garbi zegoen. Naiz eta Dembele kanpora joan, Paris Saint-Germainek golaren bila joan behar zuen partida irabaztera, eta kasu honetan Barkolak kendu eta Gonzalo Ramos sartu duenean, ez da aldaketarik izan, egia esan Paris Saint-Germainentzat oso zaila zen norgehiagoka honi buelta ematea, Bayerren zelaian jokatzen ari ziren, Bayerren zelaia oso zelai zaila da, partida ia guztiak irabazten dituzte bertan etxekoek, eta gainera 10ekin eta zein eta zure eta desberdintasun gehien markatzen dituen jokalaria kanporatzen dizutenean, ez da erraza izaten, eta Gonzalo Ramosek hortxe bota ditu faltan Kangin liren erdiraketaren bat edo beste, ez da area barruan finibili, eta horixe izan da, Paris Saint-Germain ere kondenatu duen beste faktoretako bat. Thomas Müller kendu du Jamal Musiala Thomas Müller sartu du Jamal Musiala ateratzeko. Jamal Musiala sekulako jokalaria da. Batzuetan egalean jartzen du, gaurkoan erdipuntan ezarri du, baina oso zaila da jokalari honi baloiak entzea, horrez gain oso ongi ikusten ditu jokoaren espazio guztiak, eremua oso ongi kontrolatzen du, badaki zein unetan baloia noraldera pasa, horrez gain jokalari indartsua da, eta horrek gorputzez eta buruz eta baloia jeisterako garaian sekulako garrantzia edo dauka horrek, ez baloia jeisteko, eta oso fin aritzen da, eta benetan partida ederra egin du. Eta Thomas Müller sartu da, ohiko moduan hau ere azeri zarra da, eta gogo sartu da, Paris Saint-Germainen atea bigarren ez zulatuko ote zuen, ez du lortu, baina egia da aukera garbi bat izan duela, egia da Paris Saint-Germain hautsitako talde bat zen, atzealdean erabat hautsita zeuden Bayerren kontraeraso bakoitzean
iaia beti arean sartu dira, baina esan dugu zehaztasun falta horrek amaieran ez asko, baina apur bat sufritzera ere eraman ditu paristarrak. 83. minutuan Fabian kendu du Marko Asensio sartzeko, erasora erabat Gonzalo Ramos, Kangin Lee, Marko Asensio, hauek denak sartu ditu eta Barkola eta Zegemeri kendu. Barkola izan da behar bada kendu duen jokalaririk erasokorrena, beste beste erdilari bat sakrifikatu du eta hortxe geratu dira Bitina eta Joao Neves. Nire ustez gaurkoan Fabianen partida nahiko diskretua izan da, ez da asko agertu, ez du sakontasunik erakusterik izan, zelai erdian ere baloiak jaisterako garaian eta goiko baloiak eta hartzerako garaian batere nagusitasunik gabe, eta Bitinak eta Joao Nevesek ez, eraman behar dituzte gaurkoan laudori guztia, naiz eta Paris Saint-Germainek galdu, salbatu daitezke jokalari pare bakarra direlako nire ustez. Eta horrelaxe amaitu da norgehiagoka, azkenerako bat eta utzi irabazi du Bayern Munichek. Paris Saint-Germainek ez du partida kaskarra egin, baina Dembele kendu izan horrek edo Dembele epaiak bota izan horrek erabat kondenatu du talde frantziarra. Horrez gain erasoan ere lehen zatian finago ikusi dugu, bigarren zatian nahiko ahul. Bayern ere ez dugu fin ikusi, aukera asko eta bar sortuaz, baina bai egaletan eta sekulako mina eginaz, eta horixe izan da apur bat norgehiagokaren laburpena. Eta orain sailkapena nola geratu da? Bayern Munich garaipen honen ostean 11. postuan geratu da, zuzeneko sailkatzearen postuetatik puntu bakar batera. Paris Saint-Germainek berriz 26. jarraituko du 4 punturekin, eta oraindik ere aurretik duen Stuttgartek eta PSVek partida bat gutxiago daukate, eta beraz alarma gorriak piztuta daude Eiffel dorrean. Hauxe beraz esan beharrekoa, aurrengoan gehiago izango duzu, bitartean on izan, agur.